Nazio Batuen Batzar Nagusiak hala erabakita. 2012an kooperatiben nazioarteko urtea ospatu da, Nazioarteko Kooperatiba Aliantzaren babesarekin. Kooperatibek mundu hobea eraikitzen dute lelopean, mundu osoko hainbat eta hainbat erakundek bat egin dugu kooperatiben izana ospatzeko, eta testuinguru sozial egokia sortuta, hala hezkuntzaren ikuspegitik nola alor juridiko eta ekonomikotik, kooperatiben izate hori sustatzeko. Badago zer ospatua. Kooperatibismoak gizarteen premiazko zenbait arazo konpontzeko bidea eskaintzen du. Hala nola pobreziaren murrizketa, gizarteratzea eta enpleguen sorrera, baita garai zailenetan ere. Horren ondorioz, herrialdeen artean dauden aldeak eta eman diren aldaketak gora bera. 19. mendearen erdialdean Rochdaleko aintzindariek abian jarritako lehen esperientzia hartatik, kooperatibismoak esparru sozial eta ekonomiko berriak bereganatu ditu. Ereduaren arrakastaren gakoa zein den zehaztea, ez da lan erraza. Are gutxiago kontuan hartzen badugu, kooperatibismoaren zenbait eredu desberdin dauden mundu osoan. Lan elkartuko kooperatibetatik hasi, eredu nagusia Euskadin, eta kontsumitzaile edo ekoizleen kooperatibetaraino. Nolanahi ere, pertsonen atxikimendu voluntarioa oinarri hartuta, euren behar ekonomiko, sozial eta kulturalak asetzea du helburu kooperatibismoak, demokratikoki kontrolaturiko erakundeen jabego partekatuaren bidez. Horixe da hain zuzen ere, kooperatiben izatearen funtsezko ezaugarrietako bat. Gauzak horrela beraz, pertsonak dira protagonistak, kooperatiba ereduaren jatorrian zein helburuetan presente baitaude. Kooperatibismoak tradizio luzea du Euskadin. 2012an, 2248 kooperatiba zeuden kooperatiben erregistroan. Horietatik, 1417 lan elkartuko kooperatibak ziren. Lan elkartuko kooperatiben bereizgarrien artean, enplegua sortzeko ahalmen handia, eta aldi berean bazkide kooperatibista eta langile diren bazkideen izaera bikoitza nabarmendu daitezke. 2011an, lan elkartuko kooperatibetan 35.755 lanpostu zeuden, lurraldera modu justu eta solidarioagoan itzuliko den aberastasuna sortzeko balio dutenak, beti ere kalitatezko enplegua sortzeko konpromisoa oinarri hartuta. Euskadiko Kooperatiben Goren Kontseiluak ospakizun honekin bat egin nahi izan du, eta euskal kooperatibismoaren parte hartzea izan duten hainbat ekimen eta jardunaldi bildu ditugu.